Bueno, lehenik eta behin, mil esker, eta ongi etorri urretxoko liburutegire, eta mil esker denbora tartea egiteagatik, ona ipuin edo liburu aurkezpena ikustera edo entzutera tortzagatik. Orain komentatzen otzuen moduan, nire proposamena da, pixkatxo bat irakurriko dizkizuet lehenengo horriak, ipuinaren lehenengo horriak, eta gero egitasmora sartuko gara, ados? Eta bukaera aldean, zuek galderak egiteko eta, niri gustatuko litzaiake elkarrizketa txiki bat, edo, solasaldi txikitxo bat sortaraztea. Baldin albada, ezin bada edo ez bada irtetzen, egingo dugu beste zerbait. Urak, gure urak. Abiaialako lurraldea zeharkatzen duen urak. Menditontorretatik lautada berdeeneraino. Amazoniako oianetik ozeano sakoneneraino. Bizitzaz beteriko ibaia, basoko fauna eta flora elikatzen dituena. Ketzalei edaten ematen diena. Urak, gure urak. Argizagiak argitzen dituenak. Ilargia islatzen duenak, egun gidari diren arbasoak bainatu zituenak. Urak, gure urak, mendia arrakale zautzen duen zauria jasaten du. Lurrak darion odolbeltzarekin gaixotzen da. Denboraren aria desbideratzen duen energia zikina sortzeko geldiarazten dena. Proiektu hau, babesleak izenekoa sortu zen, emakume ezberdinak Guatemalan urte desentez bizitzen egon ginelako, eta bertan eskubide defendatzaileak edo egunero emakume ezberdinen lana gertutik ezagutu genuelako. Eta gehien bat ikusten genuen, normalean, Kanada, Estatu Batuak, Euskal Herria, zein Estatu Espainiarra edo Europako enpresa ezberdinak ara joaten zirela eta sortzen zituzten hidroelektrikak eta horrek sortarazten zituen desplazamentuak, herriaren borroka hori ez gerta zedin, ze askotan energia edo elektrizitatea sortzen zen kanporako, baina herrian bertan geratzen ziren baliabideak inundik inora ez ziren argindarra adibidez edo ura izan zitezkenak, ez? Eta ez dakit ezagutzen duzuen, baina Eusko Jaurlaritzak badauka programa bat eskubide defendatzaileak hartatzeko edo ekartzeko Euskal Herrira 6 hilabetez urtero. Eta horrelako urte batean etorri zen Lolita izeneko emakume bat. Emakume hau Guatemalakoa zen eta urte askoz, bera gaur egun kanpoan bizi da, Guatemalatik kanpo, ezin da momentuz Guatemalara bueltatu, baina Guatemalan zegoenean Consejo de los Pueblos izeneko herri mugimenduan parte hartzen zuen, bera kitxea da. Guatemalan dauden indigena edo herri indigena ezberdinetako kide bat, ez? Kitxea, konkretuki. Eta gu, egitasmoa sortu genuen nolabait ezagutu genuen Lolita. Eta, bolada batez, Euskal Herriko txoko ezberdinetan ere oihartzuna izan zuen, ez? Berak egiten zuen nolabait Guatemalan gertatzen zena enpresekin ona ekartzen zuen, eta emakumeen lana agerian jartzen zuen baita ere, ez? Askotan, isilpeko lan hori gure lurrak, ama lurrak eskaintzen dizkigun baliabideak ustiatzen dabiesan enpresa hoien aurrean, ez? Emakumeek zeukaten indarra Lolitak transmitiduan Euskal Herri osoan zehar, ez? Orduan, behin, ardotxo batzuk edaten Lolitarekin, horrela sortu zen nolabait, esan genuen, zergaitik ez dugu egitasmo bat edo zerbait egiten jendeari erakusteko zer den eskubide defendatzaileak Amerika Latinan edo Abia Ialan eurek
horrela izendatzen duten bezala, komentatzen duten Latinoamerika konkistatzaileek jarritako izen bat dela. Orduan, eskubide defendatzaileen lana agerian edo asaleratzeko, baina era gozogarri batean. Ez genuen entsaio bat nahi, novela bat nahi, zerbait bizualagoa, ez? Eta orduan Lolita postu zen pilo bat, eta baita ere geu. Eta horra ziginen egitasmoa pixkanaka, lehenengo letrak idazten, hortik emakume talde bat gara, 5-6 emakume gara, era bolondresean egite ditugunak bai letrak, bai irudiak, itzulpenak, eta istorioak topatu, ez? Orduan, uste dugu proiektua horrela eramateko ez genuela diru nahikorik, eta esan genuen, zergaitik ez dugu zerbait kolektiboagoan egiten. Eta bota genuen crowdfunding horietako batera aurrek urtean. Eta azkenean, zorionez edo, oso erantzune polita eukiban, berez bigarren edizioa atera dugu aurten, eta jendarteko harrera ere ona izan da, ez? Ez da, irakurtzen baldin baduzue, guk hasiera batean ipuina buruan bageneukan, ez da ohiko ipuin formatu bat, ez? Eta berez, esaldi motzak baldin badira, esaldi bakoitzak kutsu oso simboliko eta atzetik istorio bat daukana da, ez? Orain irakurtzen nizuena, azkenean hor, eta hemen ere, baina urak daukan garrantzia, ez da? Naturarekiko eta gure egunerokotasunarekiko azaleratzen da. Pixkatxo bat, hori izan daiteke liburuaren, ibilbidea egun arte, ez? Eta Más Mujeres elkartea esan dezakegu, hori, emakume laguntalde bat elkartu ginela, normalean egia da askok, gobernuz kanpoko elkarteetan lan egiten dugula, edo gure elkarteetan ikusten ez genituen egitasmoak egiteko. Osea, nolabait gustoko edo gozagarritzat egiteko zerbait. Eta hortik irten zen. Gaur egun bigarren ipuina egiten gaude, eta bigarren ipuina erdigunean dauka, indarkeria pairatzen duten emakumeen ibilbidea artearen bitartez indarkeriatik ateratzeko. Hortan gabiltza. Orduan, momentu honetan zuena da hitza, gauzaren bat, nolabait, konkretuki galdetu nahi baldin badozue, eta jazta. Hitz egiten jarraitu dezaket baita ere, Baina, galderarik badukazue orain arte. Ulertzen dut orduan, ipuin edo liburu horren gaia ura dala. Hora da? Ez, nik esango nuke emakume defendatzaileek edo eskubide defendatzaileek egiten duten lana. Natura edo ama lurra defendatzeko. Hori izango zen gaia. Konturatu ginen, munduan gero eta gehiago, gu agian gertuago daukagu Abia Yala, ez? Afrika pixkatxo bat agian urrunago, arrazoi ezberdinak medio, baina bertan urtero eskubideak defendatzen dituzten pertsona asko hiltzen dituztela. Bai? Arrazoi ezberdinak baita ere, izan aldira gobernuetatik, enpresetatik, edo, orduan hori azaleratu nahi genuen. Eta horregatik pixkatxo bat hori ama lurra defendatzen duten konkretuki emakumeak, baita ere gizonak badaude. Kolonbian, Guatemalan, Hondurasen, gai hau, naiz eta
Guatemalako ideia, Guatemalan gertatzen zenetik atera, gaur egun bai Nikaraguan, Kolonbian, Ekuadorren, El Salvadorren, Mexikon gertatu daitezkeen egoerak izan aldira. Ez dakit Guatemala ezagutzen duzuen, baina gaur egun emakumeek herri indigenetan traje tipikoak edo erabiltze dituzte, ez? Eta hori askotan pentsatu izan da, euren folklorearen parte zela edo, herri indigena edo herri maiena. Eta historian zehar argitu da nolabait, kolonizatzaileak jarritako trajeak zirela herri indigena ezberdinak bereizteko, ez? Orduan Lolitak ere, hartu eman eta solasaldi horretan, era transversal batean kolonizazio garaiko memoria ere ekarri izan dau, eta hemen saiatu gara baita ere islatzen. Era, dinote, simbolikoan baldin bada ere. Alderatuz, Euskal Herriarekin parekotasun batzuk aurkitu izan ditugu. Claro, salvando las distancias, esaten dan bezala, ezin dugu kokatu inondik inora ere Guatemalako herria edo Hernani bat, adibidez, ez? Edo Itoiz bat. Baina egia da, praktika hauek ez direla bakarrikan egin, baizik eta munduko toki askotan egin izan diren praktikak izan dira, diruaren edo gutxi batzuen hobe beharrerako herri ezberdinak zapaltzea, ez? Eta horregatik, baita ere ikusten genuen erdigunean edo lotzen gintuen zerbait bazegoela. Guk gure hausnarketa egiteko zein dan gure ardura baita ere, gertatzen dena beste herrialde batzuetan, baina baita ere aitortzeko guk zer egin, guri ere zer gertatu izan zaigun, eta batzutan nagian beste garai batean gaudenez ez dugula gogoratzen. Edo memoriak ez digula, memoria hori ez dugula jarraitu. Adibidez, Itoitz bat, ez? Edo Lemoiz bat, nolabait. Dira momentu batean bere oihartzuna izan zutena, baina historian zeharragian memoria hori bizi izan zutenen artean geratu izan dela. Urtero gogoratzen dute zer den, ez? Eta errepasoa egiten dute nolabait, zer gertatu izan den, herri horretan, zenbat lizentzia eman diren, edo zein izan den herriaren erantzuna, berriro ere herria prest jarraitzen duen, hidroelektrika hori ez jartzeko ibai horretan, edo egur enpresak ez sartzeko arbolak kentzeko, ez? Orduan, eurek memoriaren gaia baita ere urtez urte landu egiten dabe. Eta guk hori da Euskal Herriarekin alderatzen genuen gauzetako bat, ez? Zein interesgarria izango litzateke hemen gertatzen diren gauza ezberdinekin ere nolabait memoria hori lantzea, ez? Eta generazio ezberdinetan edo adin ezberdinetako pertsonekin lantzea baita ere. Hori, komentatu aldotzuet momentuz. Ez dakite zerbait... Gero, egia da, zenbat arto mota daude? Pila bat, hori da. Eta pila horiek lautan ere laburtu ditzazkegu. Morea edo beltza. Hori da, horia. Morea, laranja eta gorria.
Eta bakoitzak esan nahi konkretu bat dauka baita ere, kasu honetan Lolitaren herrialdean. Eta egiten dituzten, zertarako erabiltzen dute arto beltza, edo zertarako erabiltzen dute gutxiengoa dela arto beltza edo morea. Askoz ere goxoagoa izan daiteke. Horia edo zuri horizka hori gehien erabiltzen dena izan daiteke. Baina, ondo dago pixkatxo bat historian ere barrura sartzeko liburuaren bitartez, eta egian ez letretatik, baizik eta baita ere irudietatik, ez? Hemen. Hemen justo gehiengoak irtetzen dira. Baina hemen adibidez arto guztiak daude. Beno, bigarren ataletako tarte bat solasaldi txiki bat zen. Ez dakit lortuko dugun, baina zerk ekarri zaitu aurkezpen honetara? Interesatu zait liburu hori bere izenburua. Egin jakin zeri buruzkoa izaten zen. Zeri buruz hitz egiten zuen? Bai. Gazteleraz, bere izenburua protektoraz, ez? Berez, oinarria eta historia gaztelera sortu zen. Eta ikusten genuen protektoraz babesleak naturaren babesle bezala. Naturaren babesleak zirela, ezta? Gure ongizatea eta guk kalitatezko bizitza bat izateko babeslanak egiten zituzten emakumeak zirela. Horregatik izenburu hori jartzea erabaki genuen. Eta galdetu jozu, Lolita gaztea da edo zenbat urte dauzka? Gaur egun Lolitak izango ditu, ikusten bauzu fizikoki ematen du 30 dituela, baina bere 50 ja baditu. Gazte hasi izan Lolita. Jaio zen familian ere, familia nahiko ekintzailea izan zen. Bai aita, zein ama. Eta bera orduan txikitatik, herrian gauza ezberdinak eta egiten, kargu ezberdinak, kargu ezberdinetan, eta azkenetan, orain dabil, lan hauetan. Txikitxoa da Lolita baita ere. Hemen ikusten da ezakite, jasotzen da impresioa da emakumeak landa eremukoak diela. Erabat. Hala da. Hala da. Eta badute nolabaiteko lotura edo jarraipenik edo ulertzen dituzte hirietako, ni Guatemala ez dut ezagutzen, ezagin nolako herrialdea da, ez dakit zenbat jende bizi da hirietan, badute nolabalako... Ez denak. Guatemala gutxi gora bera, 20 milioi pertsona edo eukingo dauz, gutxi gora bera, ni bizi nintzen garaian 15 ziren, baina eske desente jaio dira. Eta urteak pasatu dira, baita erean egon nintzenetik. Eta departamentu edo probintzia bakoitzak badauka bere hiria, baina zentroa Guatemalako hiriburua da. Bertan kokatzen da biztanleriarik gehiena. Eta gero ja landa eremuak dira. Esan dezakegu, bi hiriburu izan daitezkela handienak. Ciudad Guatemala eta Quetzaltenango. Eta beste guztiak dira naiz eta
hiriburuak izan askoz ere txikiagoak, eta herri indigenak dauden departamentuetan, osea, landaremu guztia dela, egia da, hiriburuarekiko, igual, ikastera baldin basoaz, baina bestela bizitza herrian egiten dozu. Osea, edo zure hiriburuan, eta hiriburu txikiak dira. Orduan, nik esango nizuke, premiaren bat baldin baukazu, osasun premia bat edo agian larritasunaren arabera hiriburura joan zaitezkela, Ciudad Guatemalara, baina normalean probintziatik ez dira irtetzen. Osea, gero daude beste pertsona batzuk daukatela, inzidentzia gehiago herrialde mailan eta edo politikan daudelako, edo ikasi dutelako eta irakasle lanetan daudelako eta mugitzen direla, baina orokorrean nire mama izan zitekeen bat herrian egongo zen beti, urte osoan zehar. Herrigunean bizi zirenak, bizi zen etxean, imaginatu, oioak, ahateak izan dituzte, eta gero mendirago edo urrutiago lur zailak. Eta hor garia, artoa, landatzen dabe. Gutxi gora bera, 60% edo indigenak dira, edo indigena bezala autoidentifikatzen dira. Bai? Eta ekonomia informaletik sostengatzen da. Orduan adibidez pandemiak kriston golpea emondotzi ezin izan dira kalera irten ohikoak diren karrotxotan eure janariak saltzera edo dana delakoa. El Salvadorren adibidez ez duzu aurkitzen, oso zaila da arto hasi autoktonoa aurkitzea. Dana Monsantori saldu ziotelako. Guatemalan oraindik badago erresistentzia txiki bat, eta baita ere emakumeek gehien bat dira hasiak gordetzen dituztenak urtez urte landatzen jarraitzeko. Orduan artoak garrantzi eta bere biziko garrantzi hartu zuen 2005 urte horietan izan zelako Monsantorekiko, lortu zutela urte batzuk berandago lortu zuten legea ateratzea hasiak ez kentzeko, edo ez transgenizatzeko. Alde batera, itsaso Atlantikoan, hemen dugun itsasoan, justo dauka Kuba eta Irla hoiek. Haiti, Republika Dominikana. Hori da, etxeko lan bezala. Horregaitik, 2008an adibidez, kriston lurrikara lurrikara izen zen Haitin, eta Guatemalan ere oihartzuna izan zuen, zuzen harrapatu zion. Bueno, neskak, zer gehiago? Bueno, nire gonbitea da irakurtzeko ipuina, baita ere, zalantzarik edo galderarik baldin baduzue, idatzi iguzue, eta berriro etortzen gara, beste sola salditxo bat egitera, inungo arazorik gabe. Eta guretako, lehen esan dudan bezala, bolondrezki egiten dugun zerbaitela, eta bertatik ateratzen ditugun obari guztiak, emakume hauei ematen diegu. Hau da, beraien herrialdean edo gauza bat beste arrazoi bat dela medio, eskubideak defendatzen daudelako eta beraien herritik irten behar direlako, batzutan laguntzarik ez dago. Orduan guk liburuaren mozkinak nolabait erabiltzen ditugu horretarako. Emakume hauei laguntzeko, behar baldin badute hegazkin txartel bat hartzeko, alokairu bat, edo, oso diru gutxi bada ere, batzutan diru gutxi behar da. Ara heltzen garenean, gara euros konpataz. Osea, horrela. Orduan, klaro, hor, laguntasun eta konfiantzazko harreman bat sortzea zaila izaten da. Normalean,
hor proiektuak edo dirua dagoelako tartean. Baina, zu, lorea bezala baldin basoaz, eta euren herrialdean txertatzen bazara, ez? Ondo hartuko zaitue. Neu, urtebete egon nintzen, hartu nuen año sabatiko bat Guatemalako oianean egoteko, eta urtebete egon nintzen argindar eta ur gabe. Osea, han zeukatenarekin. Eta ordainetan eurek janaria jateko ematen zidaten, urte oso bat egon nintzen, orduan 300 familia ziren, egunero familia batekin jaten nuen, eta ordainetan nik liburutegi bat egin nuen beste 2 lagunekin batera. Beraiei galdetuta ze premia zeukaten, eta esan genuen, horrela, eta batzutan ere, eskolan laguntza behar zutenez, eskolan laguntzen genuen. Orduan, hori ondo onartua izan zen. Eta azkenean, elkarrizketa baten bitartez, eta eurek ezagutu gintuzten urte horietan, eta guk baita ere familia guztiak ezagutu genituen. Eta, karo, ikusten zenuen, ze familietan, baita ere, ekonomikoki, nor zeukan, naiz eta komunitate berdina izan, nor zeukan ahalmen gehiago ekonomikoki edo ahalmen gutxiago, Baina danak jatekoa zeukaten. Eta hori izan, denai, berdin, guk mailean, naiz eta arroza izan, beti izango genuen arroza, eta zitzaigun faltako. Eta familiei ez da ere. Esaten duan bezala, lehen daukaten usta hori, batzutan saltzen dutelako, baina ez batzutan truke egiten dutelako. Orduan, zure galderari entzunez, guk daukagu hor ardura, zelan goazen. Eta liburua nola lortzen zen ditu? Hemen, hori izan zen nire lehenengo bidaia orduan, baina imaginatu, hango Guatemalako oianean kutxak ateratako Euskal Herriko mendien entziklopedia dago. Ez egin genuen hemen bilketa bat, liburu bilketa bat eta diru bilketa. Orduan, egin genuen diru bilketa, karo, hemen eman ziguten denetarik, gaur egun ez nuen egingo, zean Euskal Herriko mendiak zer egiten dute, ez? Baina, bueno, eta bertako jasotako diruarekin han herrialdeko eta Guatemalan bertan erosi genituen liburuak eta ipuinak. Gaztelania hitz egiten dute eta segiago? Bai, 24 hizkuntza ituzte Guaten. Eta beraiekin hitz egiteko eta... Denak gazteleraz agian topatu dezakezu emakume edo gizon zar bat ez daukala hainbesteko erreztasunik gazteleraz hitz egiteko. Baina hitz egiten dute kitxe, daude 4 hizkuntza nagusi. Hizkuntza mailak eta honen barruan 23 hizkuntza ezberdin, kitxe, katxikel, ez? Isilak, garifunak, hauek dira justo Karibeko kostan daudenak, ezta? Afrokaribearrak, afrodescendenteak, afroondorengoak, eta mestizoak, edo gaztelera hitz egiten dutenak. Orduan, komertziorako gaztelera izan da nagusia herrialde osoan. Eta kitxeak eta kektxiak ez dira elkar ulertzen. Orduan gazteleraz hitz egin behar dute. Hori izan zen adibidez, Guatemalako guda garaian gobernuak erabili zuen beste estrategia bat. Herrialde ezberdinetakoak elkartu horrela derrigortuak zeuden gazteleraz hitz egitera. Orduan eurek ulertzen zuten zer esaten zuten batzuek eta besteek.